Kaixo, ni Maria naiz, ikasketaz ingeniaritza mekanikoa eta industriala inuen, eta gaur egun idekon lan egiten dut ikerlari bezala, fabrikazio prozesutako arloan, artezketako teknikan hain zuzen. Eta arlo honen barruan, orain dela 4 urtetatik nire doktoretza tesia egiten ari naiz. Nire egunerokotasuna idekon oso anitza da, zentro teknologiko bat gara, horregatik gure ardatzetako bat ikerkuntza da, eta horren baitan modeloen garapena, datuen analizia, bulegoko lana badago egunerokotasunean, baina gure ikerkuntza oso aplikatua da, horregaitik nire egunerokotasunean tailerreko lanak eta lan esperimentalak garrantzi handia dauka ere bai, esan daiteke modeloak balidatzeko frogak makinetan, emaitzak neurtu ekipamendu ezberdinekin, biak uztartzeko aukera daukagu. Nik idekotik destakatuko nuke 2 munduen gauza onak dituela. Alde batetik industria, egiten dena da zure ikerkuntzen emaitza edo aplikazio real bat ikustea, ez dela geratuko hor papel baten, eta beste alde batetik ikerkuntzak ematen dutzula experimentatzeko eta gauza berriak probatzeko aukera hori. Eta bien elkartze horretan gauza oso interesgarriak irtetzen dira. Kontatu dizudana gustatu baldin bazaizu eta idekori buruz gehiago jakin nahi baduzu, jarri gurekin kontaktuan eta zure etorkizuna bisualizatzen lagunduko dizugu. Zure zain gaude.